jaio nintzen Lleidan, Tora, herri oso txikia da, 15 urte arte, eta gero Bartzelona nintzen. Eta han ezagutu nuen jendea, hemengo jendea, eta horregatik etorri nintzen hemen. Nire inguruan gehienak euskeraz egiten dute, eta klaro, iritsi zen momentu bat denak erderaz nirengatik, eta klaro, hau pena da, ez? Eta pentsatu nuen, horrela gutxienez ulertu behar dut, ez? Pentsatu nuen. Ni belarri prest. Jendea gonbidatzea pixkat euskeraz hitz egitea, ez? Eta ni albadet erantzutea ere, bai. Pixkat esfortzua egin eta saiatu euskera bukaeran da aberastasun bat, ez? Jutea bilera batean eta ulertzea zer esaten duten, ez dakit, ni pentsatzen den hemen badago jende asko badakit ulertzen du euskeraz eta lotxa pasatzen dute, eta ez dakit, lotxa bai, baino lotxa inglesa hitz egiteko jendea egiten dute, ez? Zergatik euskeraz, etorri eta hitz egin eta lotxa gabe eta ondo pasatzeko eta denak ulertzeko, hau da, importantea.